prez gaurko saioa hasteko, eta atzo baino asko zela saio gabe, ezta? Bai. Askoz gehiago. Atzo lehen da biziko eguna eta la. Eta gaur, lasai. Hoi da. Zararan ezen dugun bezala, barazkiak. Barazkitxoak foarekin, bai, hori inbar dugu. Barazkia jateko, beste era bat. Beste era bat? Hori da. Hortaz, barazkiak mozten hasiko gea, pixkat... Baina lehen da bizi osagaiak izango dizkizuet. Azenarioa, kuiatxoa, foa freskoa, azalorea, lekak eta brokolia. Urak martxan ditugu. Bai. Berotzen. Berduratxoak, bai. Inbar duguna da, egosi. Bakoitza bere puntuan, saiatu garria. Bai? Banan egosiko ditugu. Bai, hori da. Berdura bakoitzak, barazki bakoitzak bere gortasun puntua dauka. Orduan, mozteko ere diferente ingo dugu. Orduan, zu bolak aterako izkiozu, kalabazinari. Erki. Eta ni hasiko naiz, azaloreai, igual utziko iazu hori. Bai, honekin hobeto moldatzen. Honekin bolatxoak. Bai, horrekin bolatxoak, etxean, ez badezue olako... Bai, bestera batean, baina, makiltxoak, hori da. Nik egingo dut azenarioa, makil luzeetan. Bai. Eta gero... pentsatzen dut, nahiz dagoan, bolitatxoak atera, gero sobratzen dana, erabiliko dezula gero fondo bat iteko, ez da? Gero erabilingo dugu, beste egun bateko errezeta baten, hori gorde... Bai, igual batzutan hemen ez dugu ondo aprobetxatzen, baina etxien honezkio, gauza bek, gorde bai. Bota ez da... Hori da. Ez da botatzen, gaur. Hori da. Hau, jarri zaizkigu eta... Tope, bai ondo. Bale. Erki da. Bueno, nik azenarioi erdiko zatia, kendu iten diot, pixkat biuntxoa izatea alako. Eta orduan tekstura bat diferente amate jo. Bueno, atzo jakin genuen, izatez itxasondo paseala, Bai. Lanean araman, bizire bai, momentu honetan, bizi eta lan egin dana bertan. Baina aramatarra, tope. Hori da. Baina, bueno, pixkanaka gustatzen zau jakitia, zure bilbidean, unik hasi dezu, nola izan da, holako gauzak, pixkanaka, bostu egunean, alkarron dezagutzen geha, eta horretako, egunero zerbait jakiten dugu, ezta? Bai, badago kontatzeko baina, Hori da. Zizantzia, eskola batian dorla ikasten dorla? Ez, niri sukaldaritza, ni izatez kamarera bezala hasi nintzen, oso gazte, ikasten nahi nintzanean, aste burtan dola. Ezta? Eta betidanik, familikoak ere, aitonamonek kanpa bat zuten, taberna, osabaizebake bai, neramai ere sukaldatzea. Ordiziko parke municipaloa da, bai, Oianguren parkean, kanpa bat zeon, eta taberna eramaten zuten. Habe, barura, ezta? Bai, botai. Eta hauek ere... Zantzen azte burutan, diru pixkat, xixo bat. Bai, zure gauzak eta bakizu, Bai. Horrek ematen duen independentzia. Hori da. Eta baita ere onuragarri, bakoitzak zeo zer ateratzea. Almena haure ura listo da, Bai, igual bai, hori da. Brokolia moztu bai. Zati batzuk. Baina, lekak adibidez, nola? Bai, nik erditik mozten ditut, eta makil luzetan ere egiten ditut. Erki. Bueno, eta azken finen, probatzen, kamarero ona izateko, jakik probau inbar die, eta sukaldaritza mundun sartzen zea, eta kontutik, ikasten, gero 18 urtekin Italiara jun nintzen. Omisket. Italian gaude, baina omisket. Nola da? Olaxe, bai. Zagoiti bera, onelaxe? Bai, olaxe. Bale, Listo, Italian gaude, eta guan. Italitik noa? Italitik Granadara jun nintzen, eta gero Donostin bizitzen nahi jo nintzen, zati. Honeare etorri batzan, da. Beti urratzen, ezta? Bai. Gero Valentzira jun nintzen ere, eta gero ja bueltatu nintzen Aramara. Eta bitarte hortan, leku batetik eta bestetik, ikasten. Beti ikasten? Beti ikasten. Beti ikastea... Beti fijatzen? Bai. Hori da. Niri gustatzen zait asko leku guztitako gauza probatzea. Eta igual plater tipikuak hartzia, eta tradizionala bertakuak, ezta? Bai. Hori da. Eta tartian, azte honetan ikusiko ditugu. Bai. Beharki beste aukera bat. Bai, hau nik botako dut ja? Bai, bota. Haura martxan dau. Hori da. Gau gaur egun, dauden eskolakin gertatzen dena da, naiz eta zuri, zure bilbidea atikan tokatu ez eskola batea jutia, gaur egun, igual, astebeteko
kursuak hartutzeko aukerak badaude, Bai. ba igual izan nahi barin bada ikasi, o ba bueno, ba ensalada de pelak, Hori da. o postriak, eta gaur egun badaude eskolak aukera hori ematen Gaur egun dutenak. aukera handia dago, bai. Handia dago. Eta batik bat baita ere, ordutegi aldetikan, ba pixkat profesionalai, Bai. beraiekin fijatu, eta bueno, ba Bai, kontutan eukitzeko kontutan gauzak, bai, hori da. hori da, ba, arratzaldetan, o bueno, aste berezi bat bezala ba, goizako arratzaldiak. Hori da, eta bai. gaur egun Bai. Eta hori oso ondo da, ze sukaldaritzan azkenean bestela, ba, bueno, ba, beti berdina egiten naizea, ez? Hori da, bai. Zuri ondo ateratzaizun ura, ondo dago jakitea, baina beti ere Bai, eta gustatzen igual, zaio. garai batean hartu berri zian oporrak, eta igual, ba, aste bete 15 egun, ba, beste jatetxe batea jun, Bai. eta han, ba, han ikasi, eta horrela. Hori da. Baina hoan, ba, hemen Gipuzkoan adibidez, bertatik berta, kurso bat hartzeko Bai, aukera. leku Hori oso da. onak dauzkeu gainea, así que, Hori da. bueno, berdurakin Nik uste hori da, dut zu, bai, oso ondo izea. Hemen puntue, zuek ikusi behar dezute nola hartu eta Ni nola al dente, gustatzen zaizue. Hori al da, dente zaila ni, naiz. bai, ni Zure ere, bai? bai. Vale. Ba, orduan ikusten dut, abek, Listo ureta daude, bota, hori da. Urotzetara bota, Bai. hola, egosteko puntuen mozten diogu, eta berdotasuna ere koloreak finkotu iten dira. Hori da. Eta hoan, aprobetxatuko dut hemen bertan, adibidez leka botatzeko. Bai, bai. Hori da. Ura berriz ere aprobetxatu dezakezue, Bai, barazkiak bai. diferente hola moztu, Bai. pixkat itxura iteko, eta Hori, pixka gehiago eman, da listo. Ba, hola, ba, ondo. bai, eta zuk esan dezuna, azkenen betire ikaste hori, ba, bueno, denok egin beharko gendukena, ez? Ba, ikasten jun, Hori da, bai. probatzen eta Beste pixkatutziko dut, hola, harapen eta ditut. Hori da, Sortzea. orduan aukera horrekin, ondo gabiltza. bai, hemen denetik daukau. Bai. Bai, Gipuzkoan, Bizkaian eta imaginatzen naiz ere Baita ere, Berlin eta bai, hemendikan Gaina- eskola, bai, lehioa Sorte hori eskola daukau, pasa izan dira, produktua ere daukau leku Hori da, guztietan, bai, bai, bai. barazkiak, Bai. denetik. Gaur egun gainez, esan duguna kursuak eta hola batzutan daude, ez dakitenek ezerrez, Bai, hori da. zitzeko. Dakitenek, beste batzuk, bueno, bueno, pixka gehiago jakin nahi barin badue, Bai. Maila diferente. Bereziki Bai, gauza hori bat da. ikasi nahi Hori barin da, badue. eta hori da. horrexan, bai. Denbora bihar hartze, bai, Bai, denbora kontue, Hori beti da. denbora daukeu, Hori baina da. bueno, denbora hartu inbar da deneako, lasa da. ioteko ere bai, baita, hartu behar da, baita, denbora. Bestela azkenen korrika eta presak ebiltzen gehaleko guztietan da, Hori da, hori ez da komene. ez da komeni. Ez. Hori da. Eta zure kasu honek eta gutxillo, amasea, Bai. hori da. Eta ume txikiak, ba, Hori da, izena zuen Mara? Mara, Hori da. Mara. Mara. bai. Uxi hondi bat Mara mendikan, Bai, musu bat. Amonak eta oso ondo zaintzen due, sorte handi dauku baita ere. Laguntza, bai. Bai. Mhm. Bai, garrantzitsu da beti. Negozioa daukezunen laguntza aukitzea eta ume dauzkezunen gehiago. Así que, bueno, Bale, una, nik hau azalora botako eta bai, bai. igual brokolia ia atera ingo dut. Brokolia gutxi behar du. Izotza eukiezkeo, izotzare urakin, eharkin, askarra ostutzeko. Bai, Baina, bueno, ura fresko dakauta. nahikoa, bai, hori hori da. Bai, gehien bat, kantidade gutxi honien nola arraxo. Bai. Askotan, kantidadea gehiago barin badia, ba, izotzakin Bai, azkarrago, azkarra goztutzen. ze ura berotu ingo zaizue, baina bueno, askontzako inbarra balin badezute, bai, izotz batzuk eosi, oin etxen, eta listo. Hori. Ez da, hori nahi badezu, Emitxe. Bai, bale, oso Gero ondo. zuko. bai, hori. Oso, listo. Bueno, ba, hemen ikusten duzu, berdurak pixkat zuen gustuan gehiago inda gustatzen batzaizu, ba, bueno. Gero kontutan auki zartagin pasatuko ditugula baita, pixkat Salteatu berotu, egingo ditugu? bai, hori da. Hau, listo. Bai, Ura- hori. Itzaldu behar, Eta hori, bai. Hori da. Egon bi hauek egozu bitartean zaion gobea eta listo. Hori da. Habe, listo, estudia. Bai, nik honei bidea, bai, ikustezu puntuei jazta. Hola, mozten da, baterengo. Hoxe, Bueno, hori, nik gusten dut. Habe, listo. Aldente nahi bani badeu, Bai. aldente daude. aldente. Hori da.
Bai, gaina esaten dute, bueno, ba, gerozta gutxigo oztu, osea, egosi berdurak, ba, vitamina gehiago mantentzen dute. Bai, hori da. Orduan, ba, bueno, gustatzen zaizu nahi behintzat hori daukizue, baita ere. Bai, nik uste azken urteetan asko ikasi dela, hola, pixkat. Bai. Ikutu honekin jaten, Geroz eta gehiago dakigu. Bai, lehen ohitura zan horixe, bai, ezak, lekak eta egozitu, ondo egin, bai. Ez? Eta hoan, todo lo contrario. Guain gauzak gehiago dakizkiu. Hoi dena bezala, ba, jakin nenen, ba. Listo. Egozita. Oso ondo. Hori, oan zartagia jarriko dugu, pentsatzen dut. Oan ja, hoxe ingo dugu. Hori, zapilla pasa. Hola. Txukun, eta zuen indarama. Bueno, ba, hoi listo daukau, eta oain ingo dugu. Foa moztu. Bai. Zatitxo batzuk, hola. Bai. Hau, eskar egin berko dugu, bai, hau tita egiten da. Bai, bezala zati txikiak urtu ingo izazkio. Bai, hori da. Orduan lehenengo berduritak salteatu berdetxeu, olio pixkatekin. Bai. Bai, jarri zazu, bai. Daneti pixkat, ez da? Bai, hori da. Daneti pixkat. Bai. Eta hori da. Dana batea, ez da? Bai. Bai, nastu imar ditugu gainea, ez da, bueno, nahi balima dezute bakoitza... Bai, ni kurioso botako ditut, eta gero ja salteatu, eta listo. Hori da. Eta orain botako diogu gatza, bai, fin pixkat, hori da, eta piperra hautsa niri asko gustatzen berdurakin eta gauza askokin. Bale, ez pasatzen urpizka zakaen, barazkiak eta... Bai, eta salto egiten nahi dira. Listo. Emaio, hori da, zure, zea... Taka, dara badura. Kantitatez horrela nahiko, eta? Perfecto, oso ondo. Hori da. Eta orain, bueno, etxean, enplatatzeko garaian, bueno, guk jatetxetan daukitzen dugu aroak eta gauza hauek, hori da. Hola, iso jarritzuk. Naixen, edo zuzenean hemen barruan, eh? Hori da. Eta goiara batekin, ba, ez badezute etxean, ba, bueno, ba, plater... Bai, sopako platera horrela. Oitako baten, adibidez. Eta bestela, ba, gaur egun ere badauzkau etxean ere olako gauzak. Asko, bai, gaur egun, bai, ensaladak eta egiteko, eh? Gustatzen zaigu, orduan, ba, erabili, ze hortako daude. Gaine, behin etxean ekizkeo, erabiltzea, hobena. Bestela hautxe eta akumulatzen dut eta... Bueno, ba, orduan hau inberdana da, aldala, ba, pixkatola zanpatzen jun baita ere, ze, karo. Gehien bat ondo gehiago kabitzea gatekan. Bai, hori da. Berdura gaina nahizun guztia janda ikezu, orduan honekin ez da neurri kontutan ibili beharrik. Zati txikiakin zebolita gelitzen da, ne? Bai, niri asko gustan zait, hola, pixkat ezberdin moztuta ere, ba... Hori nezartu du barroa. Bai. Bueno, baten bat bakizu beti kanpo gehitzen da, denen hola izatea eta. Danien izaten da. Bai, baten bat beti kanpon, emar du. Bueno, ba, hoi, listo. Hola, zanpatzen deu pixkat, hau iguale, hortxe jarriko da. Izkina batean hortxe utzi, zerero, aprobetxatuko. Zartagi berdine eta hortxe. Orduan honi berriz, bizi egarri, bai. Bizian dago? Bizi. Eta olio gabe eta ezer, zefoa... Beak soltatzen du? Hori da. Orduan, hoixe nahi deu. Bai. Hori da. Tope jarriko bat, Eta pixka lagundu hola soltatzen. Bai. Eta laukitxok ba bere alde guztitatik ba pixka muitzen, baita ere. Hau barazkiakin, joak ematen dio, pintasuna elegantzio hori, ez da? Bai. Hau, bueno, gaur festa ikutu batekin die platerak, pixkat berezik, bai kostu aldetik eta bai zapore aldetik. Bai, hori askotan eskaintzen da baita ere, esaten da, bueno, barazkiak dituzue, foakin ere bazue, beste honen beste gehiago. Hori da. Beste dez, ni barazkiak garbi nahi dituz. Garbi, hori da. Jarri oso zati bat. Eta nahiko. Bai, denetik indaikizue. Hori da. Bueno, hau, listo. Listo batean. Eta orduan, nik erabiltzen dut olio pixkat, baino ez dana. Bai, gutxi, Hori da. Beak bertan botatzen duna. Hola hartu gaueto bestela, buelta ematen badio. Bai. Hori da, garbi eta gutugu. Oso ondo. Garbi. Hola, oso ondo. Perfecto. Listo. Eta guain zaiena dator. Ari da, oso ondo. Hau eta papelakin, hola, garbitzia. Bai.
Aki pixka zakatu behar duzu, hola xen, ez da? Nik ez diot iten. Eroitzen malin bada, ez dio importare. Plateria Hobe da ez eroitzea, baino ez dio importik. Hau xen Orduan, oain. Bai, Kendu hori da? diozu, Bai, kenduko diot. Gatza pini, Bai. pini gatza. Hori da? Honekin apainduko duzu? Bai. Hartu? Hau, ja, gehitzeko oso ondo. Horrela. Egarki, listo, hola xen, jazta. Modenako ospina, pixkat emultzionatuta. Bai. Probatu ere. Gaurko biziko platera. Gure xefaren azken ikutuak ezan eta dastatzera nator. Barazkiak zatitu eta banan-banan ur berotan egozi. Ur hotzetara atera eta xukatu. Barazki egoziak oliba oliotan salteatu. Foie freskoa zatitu eta zu bizian gorritu. Osagai guztiak platereratu eta modena ospinarekin apaindu. Prest. Gure barazkiak foarekin dastatzeko. Hori da. Ai. Ai, ama, ze pena. Bai, hola, plas. Bai, bai. Bitzian oiz batian, kristona dago. Hori da, barazkiak aldenten ikutuarekin oso ondo. Eta foak ematen dien aberaztasun hau, luxuzkoa esango genuke, ez da? Festarako. Festarako, Festarako, hori da. Jai egunetarako. Jai egunetarako. Astegunien barazkiak utzikan, Hori da. eta gero igandia tokatu ezko, bakizue, fa pixka jarri, eta aberazten da platera hau. Bueno, lehen da biziko platera bokatu dugu. Bai. Hori da, eta gaur ere, honeku zaigo xua baitare. Bai. Baina landariak zeu zaigo xua. Bai. Hori da, Landareak hori da. oirute baita. Hori da. Usaiare, Klabelinak diabek txinatarrak, ez da? Bai, hori da. Hori da. Txinatarra. Eta izena, berez izena dute usten dut, Karnelia. Karnelia, hori da. Bai, Loretan bai. ez da kit ni bine benazkoika, Zientifikoa oso zaila da, Hori da, gauzaitan hori da. zeitzea. Aste honetan ikasiko du sukaldean, baina baita ere, egunero landare desberdin bat. Eta gaur, karneliak, ezta? Hori da. Hori da, ikasten, gu beti ikasten. Bai, Udaberria, emakumiekin, loria, hau da, ikutu berezia, bagatoz bigarrengo platerakin.